Ongi etorri, txirrindulariak kidea gustua eta gero atxedena hartu dugu udako bigarren hilabete honetan, baina oraindik ere elkarrizketa batzuk baditugu egiteko urtea amaitu aurretik, denboraldia amaitu aurretik, eta elkarrizketa horietan azken asteetako albisteetako bat eta Euskal Txirrindularitzan historia egin duen txirrindulari batekin egon bar ginen. Azken urteetan izan direlako euskaldunak, munduko txapeldunak izan direnak, baina denak trialekoak izan dira, eta azken txirrindulariak bi izan zirelako trialetik aparte, munduko txapeldun izan da euskaldunak duela 23 urte pentsa izan zirela, bai Igor Astarloa baitare. Joanes Omarriba izan ziren, eta historio luze hori, basamortu luze hori, Eñanturkaregik apurtu du, pasaden astean Apeldornen munduko txapelduna, hemen ikusi ezakegun bezala, bada Madison proban, eta nesta juniorra izan, denen agotan dago, eta hortzadar maiota lortuta, ezin genion uko egin elkarrizketa egitera. Eñaut, eskerrik asko gurekin egoteagatik, beti bezala, supongo gozatzen ari zarela oraindik ere hortzadar maiota horren burbuian, ez? Egia esan, gutzako shock bat bezala izan da, ez? Azkenen, gu lana inda junginan, area, enek igun gauzak altzuela ondo atea, fuerte ginen, baina inungo momentutan, ez tezu pentsatzen, hau gertatukoanik, edo, bakizu gertatzeko posibilidade bat bada hola, baina inoiz ez tezu pentsatzen, irabaziko eta listo. Eta orduan oso guztua. Iaz izan dako emaitzek laguntzen zuten pentsatzera gertalitekela, baina gian Europako txapelketetan emaitza hain onak ez lortzeak eragin zezun nolabaiteko zalantze hori, lortuko deten edo ez? Egia esan lehengo urteko mundialak lehenengo urteko izateko oso ondo atea zian, baina egia da aurten europeotan ez ziala gauzak oso ondo atea ez, gauza batzuk falta izan zezkigu, detaile txiki batzuk, bakarkako jazarpenen, eta azkenen segundu gutxitan egoteia gauza horiek, eta nik uste mundialeako ondo prestatu deula, eta nik uste emaitza horiek islatu jala. Madisoneko munduko txapeluna zara, baina baitare zilarra lortu zenuen bakarkako jazarpenean, ondunaren lehiatu duzu, orokorrean nola junda munduko txapelketa ora? Esate zuten bezala, oso motibatuta ginen, eta batez ere bakarkako jazarpen horrekin zenei beti ondo eman izan duz ezkit olako frogak, eta aurreko egunen jende oso fuertea ateako zala ikusi genuen, baina guk plan bat genekan burun, denbora bat, eta lortu genuen 3-10 hoitea ez, Espainiko errekor berri gainez gaina, eta horrekin finala sartu ginen. Eta, ez genuen espero espero genuen, baina, enekin oso zaila zela, orduan, finala hortan sartzea gati bakarrik oso pozik. Errekor berri egin duzu, bakarkako jazarpenean, baina ezka errekorra zurea da, iazkoa. Iaz, esaten zen, altuera hor Txinan lagundu zizuela, aurten Apeldornen, ia altuera negatiboa zegoela, ez da altuera kontu izan, baizik eta, errendimendu bikainaren emaitza. Lehengo urten Txinako belodromoa oso azkarra zen, eta urtengoa Apeldornekoa etzan azkarra, ez? Esango genuke kondiziok eta etziala hobenak, eta etzala belodromo azkar bat. Eta orduan, horri ikustean ikuste oso fuerte ginala, eta rekorroi botatzeko fuerte hon barra zeola. Horia, bakarkako jazarpenean finalean izan zinen, ze sentsazio final baten egotea, munduko txapelketa baten finalen egotea? Gure aurkaria gaina oso fuertea zen, baina, behin final baten zaudenen esatezu medaia bat daukat aseguratuta. Egia da, saiatu hartzeala ez konformatzen ez, azkenen munduko azpitxapeldunakin igual konformatzea, baina, niatean nintzen disfrutatzea, aldun noben egitea, eta bigarren postu horrekin oso pozik. Gero ondina pixkat aldera bestuagoa juntzen? Esan gure kartak zeatu genitun, erabili genitun, baina azkenen mundial baten jendea ez da juten ondo pasatzea, eta jutea aldun noben egitea, eta orduan zuk nahiz eta estrategia bat euki,
tiro asko egotea, ez? Jendeak estrategia desberdin asko ditu. Eta, bueno, azkenen ez genuen gaizki-gaizkin, hor eliminazio proban igual bai juntzitza egun. Baina, bueno, beste proba guztitan nahiko ondo mantendu nintzen, baina, bueno, aurkarik bai oso fuerte zeuden eta ezin izan genuen gauza hondikin. Onduna izaten da pistako proba gorena, zuk esaten dezuna, hainbeste tiro goten dira, hainbeste aukera, buruak ere garrantzi handia horreka bada, buruan estrategia ondo eramatea eta fisikoki indartxo egotea. Bai, azkenen gainea, bueno, pixkat kontrolatzen duen antzako, ez? Iritsi nintzen azkeneko proba ez dakit 10 edo olako zer. Eta, bueno, igual guain di pixkat buelta bat hartu ezkeo, remontatzeko aukera neukan. Baina, hain azkar jokinan eta hain ritmoa hain zan altua, inorrek etzula bueltaik hartu ez ezerrez. Orduan, ezinezkoa izan zen. Eta, azkeneko gunean, Madisona, ez dakit ze puntu baino, sorpresa izan zen, bai gogoratu behar dugu, Erik igualekin izan zela munduko txapelduna Madison, zuentzat sorpresa garaipena, edo bideratuta zegoen zerbait zen, edo nola joan zen Madisona, konta iguzu, mesedez? Bueno, egia esan nik geneukan gogo asko ateatzeko, ze aurreko egunen baita omniuna korritu nun, eta egia esan oso nekatuta neon. Baina, bueno, goizen goiz klasifikatoria egin genuen, eta, bueno, sensazioak nahiko onak zian, Erik eta nik bai oso ondo ibili ginen ez, bai relegokin oso abil ikusi ginen. Eta, bueno, arratsaldeako pixkat motibatu nintzen. Eta egia esan, arratsaldeko sensazio nahiko onak zian, eta, bueno, motibatuta atea ginen. Eta, bueno, baina inungo momentu nezen espero, igual bai bosgarren postu, bueno, podiuma igual algenula zapaldu. Baina, bueno, egia esan hasi ginen, eta aurreneko 3 esprinak irabaztea lortu genuen, eta horrek kriston motivazioa matzigun. Karreraren entxufatu ginen, eta horrekin ja ikusi genuen kapaz ginala ez, bertan neoteko, eta horrekin ja genuen klik bat, eta azkenen garaipena lortu genuen. Hain lasterketa ero eta mugimendu inbestekin gogoratu Madisonean, biko taldeak zaretela, zuen artean hitzein behar zuela, estafa ere hor dagoela, dana pixkat zaila izaten da, hor kudeatzea gertatzen den guztia. Bai, azkenen Madisonen nik uste zaila dana relebok ondo kuadratzea, azkenen horrek diferentzia markatzeu, eta gero ere bai, azkenen zu hor 200 pulsazio eta zoazenen, bai estafai entzun edo zure pareja entzun ea zen muzi joan, oide faktore guztik kontun sartzia. Einaut, ibilbide ikaragarria inezu pistan, ahaztu gabe, pistako ibilbidea, Gipuzkoar guztia bezala, Anoetako belodromoan egin dezula. Aurten ez dugu pista demoraldiarik izan eta behira zen maitzak, baina, urtez urte horre egindako lana eta, melodromoa hori izatearen aukera, baliogarri izan zaizkizu. Bai, azkenen nik uste, ni kadeten nintzanen ez, iten nun bai ziklokrosa, bai pista, baina, gero ikusi nun ziklokrosa etzala nerea eta pistan hobeto modatzen nintzala. Eta urtez urte, gerozta hobeto ez, progresioi ematen jur naiz pistan, bai Espainiako txapelketetan, gero mundialea jun izan nun aurreneko urten. Eta, ja bigarren urten, serio jarrita, hor emaitza bai lortzea. Eta perspektiban, 4 urte hauez, Kaete junior mailako ibilbidago pistan, hemen bukatu du, ze zapore gehatzen zaizu? Azkenen oso guztua, ez? Nik azkenen, bai, esatet, nire entrenatzaiekin edo laguntzaiekin, bai Xabi, Ander, Eustrakeko jendea beti horre ontzaitela, prest, bizikleta guzteko, entrenamentuk eta iteko. Azkenen izan da, fase bat bezala, azkenen ni hor, esango nuke kadete aurreneko urtetan iritsen itzanen Anoetako belodromoa ez, igual Espainiako txapelketak eta prestatzeko, ez nintzen ez hogena, ez esana beste bat gehiago nintzen ez, eta azkenen nik uste beraiek beti jun izan dut zaizkit erakusten, bai Madriden, txapelketetan, gero Burdeoseare jun izan duga, eta beraiek asko implikatu nerekin, eta nik uste, bai zuk esan dezun bezala, igual juniorretan amaitzean ziklo hau ez, honekin istea oso garrantzitsua gala, ze azkenen beraiei zor diet nik igual baita zer. Zerten pentsatu zenun, behin hortzar maiota eskoinean zen duela? Egia
ez tezu pentsatzen inun momentutan, ez? Osea, da, subidoi bat azkenen hor jartzei zautenen. Baina, bueno, gero egia da baita, ez? Nik itxeite balin badet Xabikin eta hauekin, behaiek esate jate dela, pues, urte guzti hauetako emaitza bat, ze azkenen itxeiten da jartze balin bagea, beti esate jate. Zuk nerekin hasi zinanetik, ba, igual 4 urtetan ez tezu egun bat faiatu, ez? Ez tezu egun bat gaur ez dakat goik eta nahi zateako. Eta, bueno, ba, training pix dakaten entzako, ba, igual ez daukat egun bat gorrin, ez? Inoiz. Eta, ba, hoi azkenen nik uste emaitza badala hau eukitzea. Hortzadar maiot honek dana eklipsatzea nuko bat, baina hor badare domin sorta batzuk estatuko txapelketenak, eta pixkat aldatu kontua eta hortik egongo da ziarrezko domin bat ekainean lortutakoa errepide proban. Errepidean ere bikain ibili zara eta zalantzarik gabe euskaldun honena izan zara aurten, Paulo Ostizekin batera, baina bueno, errepidean ere oraindik gehatzen zaizu eta oraindik ere munduko txapelketa bat lehiatzeko asmotan zaude aurten. Bai, ba, oire bai nik uste aurten lan oso nahi deu, maitzake bai lagundu jatez, azkenen 13 karrera irabazitut eta Gipuzkoako itzuliakin general bat 14, esan daiteke. Eta, bueno, nik uste ez nun pentsatzen igual hainbeste irabaziko nunik, baina, bueno, azkenen lan on bat indeu, eta, bueno, Ruandako munduko txapelketa hori baita igual, ba, hoi denan rekompensa bat izan daiteke. Estatuko txapelketa horiek aukerak kendu zizuten, behar bezalako erlojupeko bat nahi bezala lehiatzeko. Ruandak ez dakitze punturaino emango dizun, baina bueno, hor ere espinitu hori kendu nahiko duzu. Ba, egia esan estatuko txapelketako kronoa baetzan, krono bat esan dezakegu, krono igoera bat zan, eta kontraeloja esango denuke pertsona pixutxu goentzat edo rodaure gontzat dala, eta bueno, aukera hori kendu zigun. Eta, bueno, guain Ruandan saiatuko gara alde unoben egiten, azkenen hor munduko kopa bate bai korritu genuen Frantzian eta aurreneko 6etan sartzea lortu nun. Orduan, ikusko du Ruandan top 10 bat behintzat iteko gai gen. Hilabete terdi baina gutxean, pasako zara pistan doai honenak izatera, eta bueno, aukera hori izatera, orain errepidera begiratzea. Nola aldatzen da edo nola lan egiten da aldaketa hain askoro hori, ze askarra da? Bai, azkenen nik uste klabea forma neotea dela, ze azkenen zu indartxu balin bazaude, bueno, seitun adaptatzea ez, azkenen karreteratik pista edo pistatik karretera, azkenen pistako momentu zaudenen ezin dituzula igual ordu asko sartu ez, gauza serie esplosibo dira, eta bueno, karreteran alrebes ez, serie luzeago, demora gehiago, eta bueno, azkenen nik uste gauza ondo adaptatzea. Uztaien ikusi zintugun, Europako txapelketatik egun bat atxeden hartu eta Iruñarreko itzulira da jun zinala zuzenean, nolabaiteko aldaketa hori ondo dago, munduko txapelketa zitzen gara, Ruandan munduko onenak izango dira eta hor egoteko zure forma onenean, Gipuzkoako itzulean bezala izan barzara, ez? Bai, bueno, azkenen nik uste guain ja Espainiko, osea munduko txapelketak bukatuta pistan, guain bai ingo ditutela 2-3 aste karreteran prestatzen, azkenen moldatzeko ez, karretera pixkat, serie horiek sartzen, eta bueno, Ruandara ligeta hoben iristeko. 4 urte dituzu Garaje Tolosa danena taldearekin, taldea zurekin bir sortu eginda, neste historia handia duen taldea izan, bere garaian Espainiako Vuelta eta bueno, goi mailako lasterketa ugari lehiatu ditu, ziklo bat ixtear zaude, azken hilabete honetan ez dakit zerbait lortzea falta zaizun danenarekin edo zer gustatuko litzaizuk egitea? Bueno, zuk 4 urte esan duzu, nik uste gehi hori badiala, 8 edo igual, ze Benjaminetatik aurreneko urtetik hasi ginen, eta egia esan hasieran 5 pertsona egola ginen, eta urtez urte bai presupuestokin, bai jende gehiago implikatua, eta bueno, familia hori azitzen junda, eta gauza asko lortu iteu ez, azkenen nik uste duain juvenietan baita talde referente bat gehala, ez dakizen bat karrera irabazi iteu ez, asko, nik uste ez genuela imaginatzen. 25. Baina, bueno, nik uste gauza bat lortu nahi badeu dala, urrengo urtetan ez, azkenen aurten karrera batzutan ezin izan deudanak korritu, eta igual dakaun
ekipoa edo oso ekipo hona dakau. Eta gauza izango zen, Gipuzkoako karreretan ea taldekide guztik ateatzeko gai izango ginen. Hoi helburu kirolatik haratago dijoan helburua da, baina helburua izan behar du taldearentzat. Eta zure kasuan, hemen bitrina hortan riskutuan ikusten ditugu pista batzuk zer gertatuko da zurekin urrengo urtean, danen agotan dago, baina oraindik ere konfirmatu gabe noski, zer espero duzu urrengo urtean, edo zer ringo duzu? Bueno, aurten ja nik uste esan daitekela, ez? Jende guztiak daki. Bueno, urrengo urtean Lidl Treken izango beha, Debo mailan ez, esango genuke. Eta, bueno, azkenen Markel Irizarrek aukera bai eman digu ez, beak bai ikusi du aurten emaitzakonak izan diala. Ni baita, pues, igual, kapaz ikuste ditez, han lehiatzeko. Eta, bueno, ikusiko dugu, ea zemuz ez. Saltoa handia da, nola ikusten du junior batek? Askotan hitz egiten da, baina kanpotik esatea, esperientza gun jendeak esateo, baina junior batek nola ikusten du jauze hori? Nik uste maila handia eman beharra da hola han ibiltzeko. Azkenen guain korrituet karrera bat baita hemen finisherrekin musikan, eta garbi ikusten da, hemengo sub-23 maila ere bai maila da hola, ez? Azkenen, esan nahi, jende hori implikatzea, ez? Eta asko implikatzea, eta azkenen denak nahiteu emaitzak eta lan nahiteu. Baina nik uste baita nire aldetik gauza daukatela ona, ez? Eta juniorretan ez detela asko entrenatu, ez? Noski entrenatu detela, baina esan nahi, margena daukatela igual guaindik pretemporadan astero igual 5 ordu gehiago sartzeko, edo, bueno, azkenen hor saltoa emateko nik uste gai nahizen. Ondakazu erronka handiena, kirol maila emateakin edo hizkuntza maila handitzeakin? Bueno, oire bai azkenen inglesakin oingo zen naiz oso abila, baina bueno, nik uste pixkanaka azkenen beharra sortze zaizu ez, eta ikasi ingo ezula, orduan. Bai txerrendularitzan eta bai hizkuntzakin nik uste salto bat eman behar dela. Bai, azkeneko galdera gertatzen da, eta geratzen zaigu, eta urteko lehenengo juniorra zarenez, ez dut uste inorre marka hobetuko dezunik, kultur txernolak izan ditugu hemen gure galdera klasikoa ondo markatu dutenak, baina, bueno, agian etorkizunari begira, eta zaila dela pentsate dut, baina nolabait profesionala izango zaren hortan, noizbait tokatuko zaizu pentsatzea etxere bat erosi nahiko dezun eta aukera hori izango ote dezun. Ez dut uste hurrengo urtean, sorpresa izango zen, baina aukeraren bat egon liteke ez? Guaintxe bertan ni ondo bizen naiz nire gurasokin, eta ez dut pentsatzen etxe bat egostea, igual lehenago kotxe bat, hemendik ibiltzeko, esan karnetare ate barra bukat, baina, bueno. Eta, guangoz, nik uste ez nire adeko pertsonetan, ez dela inungo apurutan sartzen, 18 urtekin etxe bat erostea, orduan guain, disfrutatu, ez, diru pixka dateatze bat, horrekin aprobetxatu, eta, aurre. Eskerrik asko ina, elkarrazetagatik eta 4 urte ongatik, eta zuei mi esker beti bezala saia ikusteagatik, Laborel Kutxari saioaren babesa sustatzeagatik, eta oraindik ere sorpresan bat gehatzen zaigu urtean zehar. Eskerrik asko, izan muntza. Eskerrik asko.